Agirre lehendakaria fundazioarekin batera sustatu nahi dugu euskal eredua, Gipuzkoako eredua dena baita ere. Eredu honek oinarrian duena da giza garapen iraunkor bat, eta horretarako ezinbestekoa dugu enpresa sare indartsu bat lehiakorra edukitzea, eta beste aldetik baita ere desberdintasun sozialaren kontrako borruka gogor bat edukitzea. Hoiek biek oinarritzen dute baita ere gure etorkizuna. Uste dugu Agirre lehendakaria fundazioak une honetan egiten duen lana azpimarragarria dela guztiz, danak ezagutuko duzu, baina nik laburbilduz esango nuke, neurri handi batean fundazioak egiten duena da hartu euskal kasua, euskal, bueno, esan dezagun eredua eta mundura plazaratu eta berau baita ere aztertu behar den bezala. Nik uste dut askotan euskaldunok ez ditugu geure birtuteak eta gure, bueno, balioak behar den bezala rekonozitzen, kanpotik ez bali medizkiute behar den bezala onartzen, ez? Kasu honetan nik uste dut fundazioak egiten duen lan hori Euskal Herri osoarentzako eta guretzako Gipuzkoarentzako ere oso garrantzitsua dela. Hain zuzen ere, azpimarratzen duelako zeintzu diren gure birtuteak, zeintzu diren gure indarguneak, baita ere gure ahuldadeak. El compromiso de esta diputación y de los que estamos aquí para el conjunto de la legislatura incide precisamente en esos aspectos. El aspecto de la competitividad del tejido económico del territorio y también la lucha en contra de la desigualdad. Y situar a Gipuzkoa en ese aspecto como un caso de estudio, evidentemente, y también de aprendizaje. Un abrazo entre lo viejo y lo nuevo es lo que queremos hacer desde el centro para tener ese diagnóstico. Y trabajamos sobre dos conceptos. El concepto pueblo, concepto más antiguo del mundo, dentro de él el concepto del pueblo vasco, el concepto del desarrollo humano sostenible. Gizarte global batean, bide bakarra dela agenda mundiala globalan egoteko erantzun lokala eukitea. Eta eukiten ez bauzu erantzun lokala, zure herria eta zu ezaretela agertzen munduko agendan. Eta momentu enten ez gaude. Ez gaude. Ez gaude. Gure herria, gure kultura, gure hizkuntza, ez daude munduko plazan.